Amets gozoak, Trex. Ai ama, Carnotaurus agian goze dago. Ixilik, Carnotaurus denak lotan daude. Itxaron hemen, berehala itzuliko naiz. Pankake goxoenekin. Amets goxoak, Dino. Ai ama, Atrociraptor agian goze dago. Bizkortu behar naiz, ara noa. Denak lotan daude. Amets zoriontsuak, Dino. Ixilik, Allosaurus, denak lotan daude. Oraintz aldatu behar dut. Berriz ere? Kaka asko dago. Aldatzeko garaia, Allosaurus. Nire dino txiki, ez negaregin. Ondo atseden hartu, Dino. Ai ama, Trex goze dago orain, janaria eman behar diot. Aurrera goazen etorri ona, Trex. Itxaron hemen, janaria laster etorriko da. Ireki dezagun. Croissant, hau oso txikia da hain dino handi batentzat. Egin dezagun handiago. Croissant handi bat dino handi batentzat. Ai ama, non dago nire Trex? Ai, soinua kanpotik dator. Hemen zaude, dino bihurria. Goazen etxera, janariaren ordua. Croissanta.
Goza ezazu zure edaria. Mutiko ona. Off tracks. Ohera joateko ordua. On egin lo tracks. Non daude nire dinosauro guztiak? Han dago. Ez hemen, harrapatu zaitut. Oh, elefante bat besterik ez da. Dinosauro bat aurkitu behar dut. Entzuten alduzu hori? Hortik da totor. Harrapatu zaitut, gaizto txiki. Denbora duzu biltzeko, berriro ihes egin ez dezazun. Geratu hemen, Carnotaurus. Ez korrika gehiagorik. Ez dut Atituaraptor aurkitzen. Zer ari da mugitzen? Aurkitu zaitut. Ez ihes gehiago, Atituaraptor. Dino soinu ezagun bat entzuten dut. Ez. Zure izatza harrapatu dut. Harrapatuta zaude. Ondo bilduko zaitut, Dino. Geratu hemen, dinos gaiztoak. Gelditu. Denak esnatuko dituzu. Tu, gaizto txiki, gelditu hortxe. Goazen, joan gaitezen. 1, 2, 3, laugarren. Azkenik, dinos guztiak hemen dira berriro. Bat koma bi, 3,4, bostgarren. Horia arrautza aukeratzen du. Horia arrautz sorpresa. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Wow! Izotz arrautz. Oso gogorra. Ez da erraza. Ezin dut, sinetsi nire begiak. Begiratu zer dagoen barruan. Hau Parasaurolophus da, dinosauro jostailua. Aiene, bizirik dago. Dinoa distraitu behar dut. Ideiak. Saiatu dinoa honekin distraitzen. Bai. Azkenik ihes egin dut, bai. 1,2, 3,4. Gorri, arrautza aukeratzen du. Gorri, arrautz sorpresa. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Dinosauro bat ikusten dut dagoeneko. Wow! Bau, Bajadasaurus da. Ei, lasaitu. Bajadasaurus, korrika egin behar du. Oso azkar pasa behar dut dinosauroa. Bat koma bi, 3. Urdin, arrautza aukeratzen dut. Urdin, arrautz sorpresa. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Hau izotz arrautz da.
Prask. Mailu handiagoa behar du. Dinosauroa ikusten du. Hau pterodaktiloa da. Ihes egin du. Aiene, bizirik dago, ez da jostailu bat. Pterodaktilo hau beldurgarria da, eskutatu behar du. Bai, lortu du. 1,2. Berde arrautza aukeratzen du. Berde arrautz sorpresa. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Aupa, hau izotza da. Aupa, begiratu dino honi. Oh, Sinoceratops. Aiez, korrika egin behar du. Zer da hau? Azken arrautza eta morea da. More arrautza sorpresa. Ikus dezagun zer dagoen barruan. Opa, hau izotza dirudi. Kraskatu behar du. Goazen! Ez da erraza. Dinosauroa ikusten du. Hau Ceratosaurus da. Bizirik dago, ez da jostailu bat. Zer egin behar du? Begiratu zer aurkitu dudan, hau da behar dudana. Aiez, dinosauroa hemen dago, zer egin behar dut orain? Pterodaktiloa distraitu behar du. Non eskutatu behar du? Honetaz atzean, ez dago lekurik. Dator, armairua, pikaina. Saiatuko gara nire makila magikoa erabiliz dinosaura berriro jostailu bihurtzen. Funtzionatu du. Jostailua izatea hobe datorkizu. Eta orain, besteak salbatuko ditugu. Lagundu. Harrapatu. Eskerrik asko, Steffi. Orain, horrekin jolastu dezaket. Lagundu iezadazu. Aldendu. Eskerrik asko, Steffi. Bai. Eskerrik asko, Steffi. Ez horregatik. Lagundu iezadazu, lagundu. Steffi, garaiz zaude. Laguntzeko beti prest, orain goazen. Apur bat ausardia eta apur bat magia. Dena, ondo dago berriro. Gustatzen zait gure dinosauro bilduma. Hau oso itzela da. Pascal ordua, Indominus Rex. Niam. Orain jan behar duzu Allosaurus. Niam. Dasha, Ales, gure Stegosaurus, Indominus Rex eta Allosaurus baino askoz txikiagoa da. Ideia bat daukat nola handitu.
ama, gure dinosauroak nonai daude. Makila berreskuratu behar dut etxea suntsitu baino lehen. Hori Stegosaurus da. Stegosaurusek hezur plakak handiak zituen bizkarrean. Bai, funtzionatzen du. Har dezagun Stegosaurus bere lekuan. Dinosauro bat aurkitu dut, eman makila. Hau Allosaurus da, 150 milioi urte bizi izan zen. Allosaurus izenak sugandila desberdina esan nahi du. Aragia jaten duen dinosauro ezagunenetako bat da. Bai. Harrapatu zaitut, ekarri zaitzadan berriro. Hau Bajadasaurus da. Inork ez daki zergatik behar zituzten orratz horiek. Bajadasaurus itxura bitxieneko dinosauroetako bat da. Itzul gaitezen, Bajadasaurus. Ikusi alduzu hori, ai ama, hau Spinosaurus da. Bere bizkarrezurraren 7 oin luzearen izena du. Duela 100 milioi urte inguru bizi izan zen. Bai, lortu dut. Ekarri zaitzadan berriro, Spinosaurus. Oho, hau Griposuchus da. Griposuchus ez da dinosauroa, krokodilo erraldoi desagertua baizik. Ados, egin dezagun hau. Bale. Harrapatu zaitut, Griposuchus itzultzeko garaia da. Hau Parasaurolophus da. Dinosauro hau bere kresta luzeagatik famatua da. Bai, funtzionatu du. Ongi, Dino, goazen. Non daude dinosauroak? Aian! Begira hauene, hau Therizinosaurus da. Bere izenak Skif sugandila esan nahi du. 3 oin arteko esku garraz itzelak zituelako. Ai ama! Harrapatu zaitut, goazen. Entzun alduzu hori, egongelatik dator. Berehala itzuliko naiz zuregana. Wow. Zer, berriro ezinezkoa. Hau da Mosasaurus. Mosasaurusa itsasoko harrapari nagusia zen, baina ez zen dinosauro bat, itsas narrasti erraldoi bat zen. Sar dezagun barrura. Zer beste bat? Wow, Triceratops. Bere izena Triceratops, literalki 3 adar aurpegia esan nahi du. 2 handi begien gainean eta bat txikiagoa sudurrean, erraldoia zen. 30 oin luze, 10 oin altu eta 12 tona pisatu zezakeen. Triceratops duzu, jarri dezagun lekuan berriro.
nondik dator? Ostra, pterodaktil. Bazenekien pterodaktilak ez direla dinosauroak. Benetan hegalariak dira. Pterosauru deituriko talde desberdin batean daude. Itzul gaitezen zurekin. Zer, ostra, Brachiosaurus da? Wow, lepo luze hori Brachiosaurus, 40 oin altuerako zuhaitzetatik hostoak jan ditzakeen beste dinosauroek ezin zuten iritzi. Bai. Harrapatuta, zer, entzun duzu hori? Hau Indominus Rex da, dinosauro fikziozko bat da, ez dinosauro erreala. Indar, adimena, kamuflajea eta estaldura termikoa bezalako ezaugarri hilgarriak ditu. Eraman dezagun atzera. Hau da T-Rex. Lagundu. Beste bat. Korrika, Alex. Bat gehiago ikusten dut. Steffi, Lasai lagunak, hemen nago laguntzeko. bai, lagundu azkar. Eskerrik asko, Steffi. Steffi, sorte handiko izan da. Lasai, itzuli gaitezen etxera. Lagunok, ez dezagun gehiago dinosauro tamainarekin nahaztu. Bai, noski. Itxaron, Brachiosaurus falta da. Uste dut kanpoan ahaztu dudala, o ez? Ez, dinosauruak. Zer motatako arrautza da? Mutilak, T-Rex txiki bat da. Hemendik aurrera lagun izan gaitezen. Zerbait daukat zuretzat. Zer gertatzen da? Janari gehiago nahi duzu? Ados, berehala itzuliko naiz. Wow, nire tresa hain handia hasi da. Eta hain azkar. Nire tresa goze dirudi, joango naiz janari pixka bat hartzera berarentzat. Hotdog bat ekarri dizut, goza ezazu zure hotdoga, T-Rex.
Goze naiz. Ongi da, janaria ekarriko dizut. Lehenik, zereal pixka bat jarriko dugu. Itxaron ia prest dago. Ei, Tres, zergatik janduzu platera? Baina jada asko janduzu, ez alda nahikoa. Janari gehiago. Ongi da, janari gehiago ekarriko dizut. Egin ditzagun arrautzak eta ogi txigordua. Orain gurina hartuko dugu ogi txigorturako. Eta magia apur bat. Zer gertatu da? Prest! Oso astuna da. Espero dut nahikoa janari dela zuretzat, Trex. Tres platera ere janduzu. Ongi da, Tres gaurko nahikoa janari duzu. Nora zoaz, Tres? Itxaron ni iritzi arte. Gelditu, Trex, nora zoaz? Itxaron, Trex gelditu. Etxe osoa suntzituko duzu. Ez, Tres ezin duzu jan osabaren krispetak dira, Trek ez. Ez, nora zoaz ene jainko ez. Zer egiten ari zara, ez joan itxaron. Ei, Trex pilotarekin jolastu nahi duzu? Tres, zergatik jan duzu pilota, ez da janaria. Ei, dino utzi hori. Kaixo. Goze naiz. Ados. Ojo, hemen zaude dino. Dino, zer egiten duzu hemen? Tira, Trex, utzi iez egiteari. Telefono bat jan duzu. Ongi da, Trex itzuliko naiz geratu hemen. Nor dagoan? Kaixo. Zure eskaera, Anderea. Zer esan nahi duzu nire eskaera? Ez dut ezer eskatu. Gelditu. Ez jan hori. Gelditu ez janez. Barkatu, Anderea. Oh, bai? Pizza ordaindu behar duzu. Hau nahikoa izan beharko luke. Barkatu eragozpenagatik. Agur. Eskerrik asko. Kaixo, hola. Ah, dinosauroa. Zer egin behar dut? Ai, ez nire jostailua. Dinosauro bihurri hori. Hei, gelditu. Trex ez ikaratu dasa. Goazen dasa. Eta zu Trex porta zaitez ondo. Nola eman lezio bat dinosauro bihurri honi? Oh, badakit nire dino ezagutza erabil dezaket. Ba alzenekien Tyrannosaurus Rex duela 66 milioi urte bizi zela, eta garai hartan klima oso beroa zela. Garai hartako eguraldia beroa eta ezea zen, ez zegoen elurrik edo izotzik, beraz Trex ez zaio hotza gustatzen. Pixka bat freskatu besterik ez dut behar.
egin dezagun izotzezko bubletea nire dinoarentzat. Burbuilate freskagarria prest dago. Etortzen ari da. Kaixo. Kaixo, hau da dino kontrola. Dino, erraldoi bat dago nire etxean eta jaten ezin du gelditu lagundu nazakezu mesedez? Ongi da. Ados, eskerrik asko. Lasai egon, dino kontrola hemen. Kaixo, non dago dinoa? Ban dago. Oh. Jauna, Trek, lasai egon. Arauak hautsi dituzu eta ondorioak izango dira. Goazen. Aurrak, zerbait maite baduzue, janaria, jostailuak edo jokoak bezala. Muga kontuan izan, gehiegi hartzen baduzue zuek eta zuen lagunak kaltetu ditzake. Beti izan zaitezte jatorrak eta zaindu zaitezte. Oh, zein arrautza interesgarria. Ireki dezagun. Oh, orain amaitu da. Ales, ez horrela. Ez ukitu arrautza.